udaren aurretik Polonian egon diran bi lagun dauzkagu gaur gonbidatu, Ni desiatzen nago entzuteko iaslako esperientzia kontatzen dutean, Gure hartan ditugu Markel eta Urko. Ongi etorri, podcast saioaren atal barrira. Bueno, ongi etorri, podcast saiora. Urko eta Markel eta Urko. Bueno, zer baino lehen, kokatu gaitezen, hau ez da casting bat, baina tipiko, hola, soy el número 325 y vengo a cantar. Antzekorik ez dugu egingo, baina behintzat, Urko, kokatu gaitezen nongoak sarie, zenbat urte dekozu ez? Bai, honi Durangara naiz, eta 2 urte ditut, eta ontxe maristetan ikasten nabil, zibersegurtasuna. Bai. Vale, eta uste dut gaur berba egin behar dugula, zuen ikasketan inguruan apurtxo, kontatzeko zuen esperientzia, horregaz lotuta, ezta? Edo bai behintzat informatika kontuakaz? Bai. Bueno, gozen pauso. Markel, zure kasuen? Ni Markel naz, 21 urte ditut, eta bai Durangarra naz, bere klasean nago, maristazen ikasten bai ziberseguritatea. Vale, orduen biak alkar ezagutzen duzue, maristatatik, edo txikitatik ezagutzen zari alkar? Ez. Ez, igual biztaz Durangotik, baina zer gehiago. Durangokoa nungoak, exactamente, ia puestosako tiller? Ba, ni eta Iran, baina lehengo izurtzan bizintzen. Ba, ni dekotaz bietxe, bat da Holandako tigutxera bera, eta ez tira dao, kaie herritik. Oso no, osea, el meollo. Bai, hori. El meollo, oso no. Bale, mutiek, nik kuriosia daukat eta horregaitik gomidatu zaitu egona. Zuek, Polonian emondu zuezelako udaren aurretik, zenbat hilabetea? 3 hile. 3 hile, ojo kuidau, bale. Zer egiten? Elanien. Venga, orain egia esan. Bidaiatzen, pilo bat. Guazen arira. Lanien esan sekundaria. Vale. Bueno, baina itzaingo dugu lehenengo gauza ofizialaz? Bai. Lanaz? Bai. Deinotez, joan gaitezan, por partes. Vale, lanean egon zinen orduan, ara joan zinelako Erasmus egitera, baina konta guzuen, ondik zatozi, zer egin zen duen, ikasketaz batxillergoa, zikloren bat? Ingen goi mailako ziklo bat, sistema administrazio informatika goi mailako ziklo bat, eta ara jungien praktiketan batzuk juen zineten beste enpresa batera ona, eta gu Poloniera. Eta ondo. Orduen, Poloniera joan zinen, Erasmus egitera hori nik usten eban zala, unibertsitatea gazlotutako ikasketak zirala, orduen, dinote, ezak intasunetik nabil. Orduen, erdi mailako edo goi mailako ziklo bat egiten dauanak bebai, badauko aukera Erasmusa joateko? Bai, baina ez da berdine. Ze unibertsitatetik zoiez ikasten ara, zoiez hango unibertsitate batera urte bat, baina zoiezenetik erdi maila edo goi maila batetik zoiez lanera. Zoiez enpresa batera, bekari basa, baina ez dozuko horretan. Eta zuek egon zari lanean orduen, informatikagaz lotutako zeo zertan? Enpresa baten? Bai. Biak enpresa batean? Bai. Eta gero Ibarreko beste bat egaz, bai. Bueno, a ver, hori apuret trampa beba da, porque, claro, basauzi alkarregaz demora guztien, pues, de la leche, porque askorik ez tozu adapta behar hango errealitatera, edo bai. Bueno, depende, jefia zan apur bat... Kabroie? Bai, kabroie. Esan bildur barik. Eta inglesa ez hauen kontrolatan. Polakoa zen? Bai, polakoa zen, bai. Eta zeuek bestela lan iten zen duen inglesaz? Bai. Eta ingles maila? Berea baino Bai. Asko oso bego. Bai, baina batzuten bialtzen zegoen lan batzuk, igual zegoela polakos, eta gomorrien traductorea saldatzen dara. Demora gehiago tardatzen zen duen, igual itzulketa egiten, benetan gero ejekutatzen baina. Eta zelako lana zan, zer lan mota zan? Zein zan zuen eguneroko lana? Ba, danateriko. Egun batien sartu zen baskula bategaz, eta baskula konpondu behar gendun. Bueno, vale, horrek informatika igual lotura badauko, baina lan zikina egiten, ez? Bai, impreso bat egin bai, egon ginen, baina papel bat atazketa, eta jazta, zegoen asko zeia. Ja, horretarako informatika askorik igual ez da jakin behar. Gero bai eukin genuen beste lan batzuk, segurtasunekin alderatuta, eta zerbitzaria konfiguretan apurbet.
Bale, hor ja aproba gehiago zuena, ezta? Zen motako enpresa zan? Informatikagaz lotutakoa be, edo beste enpresa bat informatikagaz erikusirik ez zeukona? Zan informatikako enpresa bat, emoten zituen informatikario zerbitzuak. Eta zuek egunero egin behar izaten zan duen lan, edo zein izaten zan zuen egunerokoa? Bueno, lan asko ez eguen. Batzutan juten ginen, igual bitan edo jun ginen enpresa bateratan rutera jarri eta ordenagailuak martxan jarri, baina egunero hor joen dokumentazio irakurri eta fitxatu eta etxera, bai. Ja. Hala ere, igual zuek lan askorik esen duen egin hor, ja lehenengo minututik zintzoak izan zarie, baina imaginatzen dut, asko ikasiko zen duela. Naiz eta ikastera ez joan esan nahi dute. Beti ikasten dalako zerbait, eta esperientzia guztietatik asko ikasten dalako, ezta? Eta atzerrian badan ikuste dut, egiten dozun hori, ikasketa prozesua multiplikatu egiten dala, ezta? Ez dakit, esfortzez dut barzara gehiago azkenien. Eta, ikasi genuen, gauza berrizek ziren, genuen ikasi horretatik, baina esan zan esperientzia, no, bai? Zer ikasi zen duen gehiago, bidaia horretatik? Gehia informatikaga, zibersegurtasunagaz lotutako kontuak ikasi zen duen gehiago, ala bizitzen ikasi zen duen gehiago? Bizitzen, bai. Lehenengo aldia izan zen, hainbeste demora kanpora joaten zinena? Bai, ni bai. Biena? Bai. Osa, zein izan da Poloniara joan aurretik, zein izan da, ez dakit, non eman dozue, edo zenbat demora eman dozue hainbeste demora kanpoan, etxetik kanpo? Aztebi edo... Igual aztebi. Eta oporretan. Bai, oporretan. No, ni egon nintzen Irlandan, familia batekinan. Bai, tipo oper edo lan, olako lanak egiten? Bai. Horre igual ikasezen duen inglesa, Poloniako zure jefeak baino gehiago, ezta? Vale, ondo goaz ez, pixkat alkarra ezagutzen goaz. Oso ondo. Zuk orden 3 aste egin zen duzan Irlandan. Bai. Eta zer dela eta, hori joan zinen uda baten, edo? Bai, uda baten joan nintzen. Oin urte pilo bat. Bueno, iruten joan nintzen, familia desberdinetara. Oira? Baina, hori bideiatzea niretza da, increíble. Bai, ez da? Gomendagarria, edo zein gaztek egin beharrekoa, bidaiatzea. Alba du, bai. Hala ere, desberdintasun handi bat dago. Oporretan joatea, edo lanera joatea, esan dut, hor obligazio batzuk daukazu ez, responsabilidade batzuk, zelan mandatzen zinen eguneroko responsabilidade horrek betetzeko? Aste barruen, lanien eta jefiek bialtzen euskun tareak eta egin, eta gero aste buruen bidaiatzen. Eta aste buruak beti libre ikuiten zan duzan? Bai. Eta bidaiatu nondik? Poloniatik bertatik ala beste herrialde batzuta? Beste herrialde Eta Poloniatik bai. Ja. Eta zer egiten zan duen, zuen kontu, ala antolatzen zinen, edo Erasmuseko programaren barruan ez, gure kontu, gure talde, dekogu talde bat oso ondie, eta gero batzuk adibidez esaten zuten, nor dator Budapestera bengo asteburuan. Eta puten ziren. Hala ere hor talde handia esan dozu. Bai. Bale, ezin nien joan bakarrik orduan. Al principios bai. Baina gero... principios? Junginen gubixot. Loiura. Baina, gero alkartu zuen euskaldun pila bat. Bai. Osa, ezagutu genitunan. Ezagututakoa. Egon ginen residentzia batenan. Amigo, bale. Horrek badauka igual arrisku bat, ezta? Eta on ja... Hilabete batzuk pasau dira, Polonian 3 hilabete segon zarienetik, eta hain usto zintzoak izan algarela, ezta? Zan dut. Askotan zoazenean ara, lanera, ikastera, edo parrandara, bardin duzte, badago joera bat, gure herrialdekoak, edo gure hizkuntzan berba egiten da benakaz alkartzera. Izan hemendik joan direnak bai ikastera, edo lanera, edo nalakoa, ezta? Eta horrek batzutan ez dutzu igual aukera askorik ematen, burua zabaltzeko, ezta? Mentalidada zabaltzeko, hango oiturak, hango jentea ezagutzeko, zuek hori ikusi duzu? Bai. Bai, sartu zarien geto baten, ez? Bai, baina ostegunetan basauen hor residentzia asko dauz, inguruen, bai, eta ostegunetan egiten zan fiesta bat hor plazan,
eta danok polakoek, italianoek, frantsesak. Hor Europa guztiko, Europa eta mundu guztiko jende guztize. Vale. Eta hor ikasten zen duen igual, enpresa baino gehiago, ezta? Hor, bizitza. Eguenetan, ostegunetan egiten zen, Eurokainean be bai? Bueno, bai, vodka euro. Eurovodka? Ostras, hori gogorra izan bada, probatu izan dozu aurretik vodka noiz bait? Ez. Ez dute daten. Ez dute da niños. Ez dozu daten vodkarik, ezta? Ez dute da niños. Alkoholik. Ura bez? Vale. Hor, nik entzun dago alako, handagoen vodka, Polonian, Rusian eta leko askotan, kriston... Ez deki dosifikadori bez. Dana barrura. Claro, kontu zibili barra. Bai. Vale, eta ostegunetan, vodkaz aparte, zer aurkitzen zen duena, nora joaten zinen, plaza konkretu batera, danak, izango ziren, danak universitarioak? Bai. Eta, eta zuek. Eta zuek. Vale, eta egoten zan planik edo zer egiten zen duen, edo beste barik alkartuan, trago batzuk hartu eta listo. Zoan joko bat, garagardugaz. Bai. Señori bolatxoana? Bai. Ez dik ikusi oso tipiko izaten dela? Ez. Zeran da hori bolatxoa botatzen dela eta sartu behar duzula? Ez berdin. Da, petaka bezalako gutxi gora bera. Hartzen zenun lata bat erdi zen, eta plazetan zenun beste bat. Orden, talde bat bota behar zuen erdiko lata. Beste taldea junbarzan korriketan, jarri zutuni, eta bueltatu. Eta hori momentuen, beste taldea dago edaten. Oso ez hitzailea, ez? Oso divulgatiboa, bai. Amaitzen dagoena lehenengo garagardo guztizek irabazten dute. Vale, zer irabazten dago Kristo Moskorra. Bai. Vale. En resumidas cuentas. Guzti hau kontatzen zenduen etxean? Eukiten zenduen kontaktua etxekoekin, askotan hitz egiten zenduen... Bai. Egunero egiten zenduen berba etxekoakaz? Zuek nahi zenduelako, faltan nigartzen zendu esalako, ala eure deitzen dutzuelako. Edo biak. Bisek, bai. Zer izan dago gorrena? Bidaia guzti honetatik, bizi izan dozuen uneriko gorrena. Familia faltan botatzea igual? Txakurrek. Txakurrek, hori familia da. Bai. Vale. Besterik, holan, dinozula, oso gogorra ginetan, ez dakit, hizkuntza. Edo ez dakit, edo nik gestionatu behar izatea nire diru kontuak esaterako. Ez dakit, esan egon holan esatea, ostra, niri oso gogorra ginetan, hau, edo kostau jatan oitzea honetara, ez dakit. Igual hizkuntzara, generalki ez dakit ingelesa. Bakarrik gazteak. Eta, polakoa ikasi oso zerbait zuek, ala? Itz batzuk. A ber, bat amakota? Dobitzenia. Dobitzenia, zer dori? Agur. Bai. Eta, jendobre. Zerra? Eskerrik asko. Jendobre, kaixo. Kaixo. Egun jendobre. Bai. Eta, seprasan, barkatu. Sorpresan. Bai, hori entzuten genuen beti, supermerkatu, seprasan. Hor, imaginatzen dut, izaera aldetik, edo asko ikasiko zen duela batez be, ze diferenteak garen, ez da? Nik pertsonalki momentuz, Polonia ez dut ezagutzen, baina ezagutzen ditut inguruko herrialde batzuk, eta gure izaera, eta bizitzeko moduak hain dira diferenteak? Zuri hori ezatzu egin... Ez da, amendik urtetzen zara eta ikosten duzu amen oso ondo goten dela. Bai, nik beti esaten dut, eta txarto dago esatea, ez da. Gure herrialdea ez dalako ez onena, ez txarrena, ez da, diferentea da. Baina egia da, gerotak gehiago ezagutu mundua, eta asko gustatzen da mundua ezagutzea, leku zoragarriak ikusten dira eta beraz ondorioz ikasten da, baina... Egia da, gerota gehiago ezagutu mundua, gerota gehiago gustatzen jatala gurea. Egiz hori bardina gertatzen jatu. Bai, bardina gertatu jaten. Baina zerbait ikasi beharko bagenu, zuek izan duzuen esperientzia honetan Polonian, zerbait ikasi beharko bagendu esaterako Poloniatik, zer esango litzateke? Oso serioak direla. Oso lanien, oso... Zorrotzak dira. Bai. Eskoak poltsikotan egoten bazara, ez hau lanien. Eta bago bat zara. Bai, Bai. Osa, badago kontzeptu hori. Bai. Ez hau eskoen jefiek, bai.
kentzeko eskuak. Bai. Zuek oitura egiten zen duelako, igual bertxolaria moduan eskua gaitzikoarekin eta... Bai. Eskuen kendu poltsikotatik, hori ez da lan jarrera. Ontxo, hori ondo dago ikastea, ez? Bendinote, bat Poloniara bagoaz, hori jakiteko. Alare, hor Poloniara gozarien bitartean, bizi izan dozue bertan gertatu dana, edo komunikabidetan Poloniaren inguruan esaten dana, eta guzti hori, edo ez, badakizue Rusiaren gerra dalata, hor, inguruan dauden, edo mugakide diran herrialdeekaz, kristolako polemikak suertatu dirala. Zuek bizi izan dozue horrelakorik, sufritu izan dozue horrelakorik? Sufritu ez, baina egun baten egon ginela, justo pasesan misil bat, gure gainetik. Goizeko lauretan. Qué divertido. Oso ondo. Goizaldeko lauretan. Bai. Eta zer egiten zenuten ordu horretan baitzarrik? Lo. Vale. Durek egunan ikusi genuen. Vale. Osea, sufritu ez genuen, sufritu. Uste nuen esaten zen duela, han zendetela, de repente misil bat, epa, ostras. Osea, hori entzun zanan. Bai. Hori hartu zan. Eta zer esan zan? Kau, imaginatzu, Rusia izango zala. Usto baietz. Zaten zabien, zala Ukrainiako antidefensako mesil bat, jugun zala Poloniara, baina... Baina segon konfirmeta. Horrek eragin izan duzuengan nolabait esaterren beldurrik, edo ezin egonek? Ezin egonik ez, apur bat hor beti dauz, onduen dau Ukraina Poloniatik, baina ez dugu asko ikusi. Ez duzue bizi izan. Ez dugu bizi. Eta igarri dozue Ukrainiarrak egon dirala bertan, edo iritsi direla, hori bai, oza, igarri dozue, bueno, gerra bera ez, baina zerbait sumatzen zan. Bai. Ukraina asko... Han asko bizi dira. Asko, igual, incluso hori da, bizi, ja bertan geratzeko asmoarekin. Bai. Zoritxarrez. Ezagutu izan dituzue, Ukrainarrak? Batzuk, bai, hori residenzian. Bai, ikasten dabizenak ere bai. Jundiez Ukrainiatik Poloniara eta ikasi eta bizi, hain ezin da bere herrialdan. Eta 3 hilabete hauetan, egon zarien 3 hilabetetan, lan kontuetan edo lanean aritu izan zarienean, izan dozu aldaketarik edo... Osa, hor bada hemen moduan, ez, oin lanpostu honetan zagoz, eta gero beste lanpostu honetan egon bar dozu, ala, joan zarien 3 hilabetetan zuen egin beharra beti izan da bardina. Izan da, bueno, egunero genokan lan desberdin bat, baina postu berberean. Postu berberean. Bai. Eta han egon behar izaten zeinen bertako beste lankide batzuekaz? Hango Poloniakoak? Zienak enpresakuek ez, baina gero zeuden beste polako batzuk bai zeudela praktiketan, eta batzuten hitz egiten genuen haiekin, eta enpresako langilekin, bez asko. Eta enpresako afarietara edo baskarietara, ez dakit egiten diran bezaz, baina... Egin genuen festa bat, guretzako. Eta kalimotxo egiten... Erakutsi... Bai, zuek erakutsi kalimotxoak egiten. Eta, gustatu altzitzaien? Bai, Bai. Porcentajea ondo egingo zen duen, ez da? Ez da erdi eta erdi, Ez. Vale, oso ondo goaz. Izotza... Gara joten da dira. Vale, binot. Hori, oskotan izaten atipiko erdi eta erdi ez da holan izan bar, Vale, oso ondo. Bueno, beste gauza super divulgatibo bat, super ezitzaile bat, kalimotxoa egitea erakusten. Oso ondo, zer dakite eurek, edo zer sekiten eurek zuek esateran durangarrak zariela, edo bizkaitarrak, edo euskaldunak, edo zer dakie hangoek gure inguruan? Bakare futbola. Futbola. Eta zer zagutzen eben? Madrid eta Barcelona. Vale. Iñaki Williams. Eta Iñaki Williams. Vale. Osea, que bueno, bintzat Euskal Herritik zerbait ezagutzen zuten. Futbola. Zuek futbola, zelan darroa zue? Ni ez. Ni bai. Zu bai? Bueno, a ver, informatikoak zaria. Osea, informatikoak futbolean urko, ya lo siento, baina ez da kanon tipiko hori, ez da? Aritzen zara ekiporen baten? Bai, oin ez, baina zama esa juten astero. Ontxo, bale, oso, atletik zala morrotua. Vale, eta bestela, informatikari batek ze beste
aizialdiko zebeste bizio dauka, edo zebeste saletasun dauka. Eta ez esan bideojokoak, Ez nekin zer esan, hori azkenien, mundu guztia pentsatzen dago, informatikoa, bideojokoak. Baina gero gure klasan dago, apur bat denetarik. Ez dago bakarrik bideojokoa, dauz bideojokoa, dauz gimnasioko jendea, dauz futboleko jendea, dauz denetarik. Bai, kendu behar dugu apur bat itxura hori. Estereotipo bat. Bai, estereotipo bat da, baina denak ara horren biktima. Egia da, baina... Batxuten egia da, bai. Zer da egia? Estereotipo da. Batxutan bai. Egia da, askotan imaginatzen dugula igual, informatikari bat, hori da, betaurrekoekin, superformal, itxura formala, eta zuek, estereotipoen biktima izango nez nire, zuek ez daukazu itxura hori. Eta oso formalak precisamente ez duzu ematen, bez? Orden, oso itxura informatikoaren ez daukazue. Hori esan dizu eta inoez? Bai. Bai? Bai. Ze bera gimnasiora juten da, ni hain bebai, eta futbola gustatzen jako, jate, eta hor informatika lorrean, zibersegurtasunean zabizi bat ez be, horretan jarraitzen duzu ikasten? Bai. Horren hau, Polonian egin duzuen bidaia hau, izan da tarte bat, edo bueltatu saria ikastera, ala beste ikasketa batzuk, edo gorago egin duzu, zein zan da? Beste ikasketa bat. Ez egin genuen azan goi maila bat, eta horren gaz, espezializazio batean. Bale, ez espezializazio. Ziberseguridad da espezializazio. Zibersegurtasuna. Bale. Oindela gitxi egon nintzen, zibersegurtasunan inguruko ziberleia izeneko jardunaldui bat antolatzen, lehenengo aldiz egiten zana, eta ez dakit ezagutu zen du, baina holako talde batzuk, bai, baduko zuen horren barri. Alkarren aurka aritu behar ziranak, alkarri eraso egiten nolabait esatearen, ez da? Bai. Zelan ikusten duzu ez orokorrean gure telefonoak eta gure ordenagailuak babestuta? Erraz jakeatu daitekez? Bai, oso txarto. Webguneak, sobre todo, oso txarto dauz konfiguraute. Erreza da, gure telefonoetan edo gure webgunetan sartzea? Telefonetan esain erraza, baina webgunetan bai. Eta noizbait bururatu jatzue zuek dakizuen hori zuen eguneroko bizitzan erabiltzea ondo edo txarto egiteko? Txarto egiteko ez. Agit ez da zuela egia esango, orain, baina... Egia esango txut. Momentuz, txarto egiteko ez. Hori izango da gure lana. Txarto egitea? Txarto egitea. Baina hori errealitate bat bada, esan nahi dut. Asko dakie zibersegurtasunaren, informatikaren eta inguruan, eta asko erabiltzen dabe euren jakintza gauza txarrak egiteko. Kontzientez ari beraz, zuek orain eta bereziki aurrerantzean lanean beren beregi horretan ari zaretenean zibersegurtasunean zuek daukazuen eta izango duzuen arduraz sozialki, esan edut gizarte honetan. Bai. Osea, badakigu jende asko gure daula eraso egin beste pertsona batzuei, eta gu badakigu gure responsabilitate intxe bertan dara, segurtasuna emotea jendeari. Eta enpresetan eta. Sobre todo, irakatsi beste enpresetanako jendeari eta, sobre todo, jende sarrari eta... batez be, enpresen eta taldeen eta ekipoak seguru mantentzeko eta vulnerableak ez izateko. Faio handien azkenan da jendea. Bai, pertsona. Azkenean ordenagailu edo katxarro baten atzean hori manipulatzen beti egongo da personaren bat. Bai. Eta persona horrek ez badauka habilidade handirik, noski ez du ondo manejatuko katxarroa. Nola baita esatarren, ez da? Zuek horregaitik sartu zineten informatika eta gero zibersegurtasuna ikastera, ala beste zerbaitek motibatu zintuen? Ni neukan beste plan batzuk. Ni egin neban erdi mai bat, eta pentsatzen neban, ni txikitatik esaten neban, ni gure bat izan programatzaia. Baina gero hasi nintzenean programazioa egiten, ez jaten guztagain beste. Orduen ja jo nintzen, hasierera, dala administraziora, sistemas informatiko zena, eta guzti jaten gehiago. Eta hortik ja, zelan jende asko juten ziberseguritatera informatu nintzen, eta guzti jaten. Orduen hor, norabide aldaketa bat egon zan, eta horri ben ikustot gaur egun gaztei eta ikasten dabizenei edo hasiko diranei be esatea importanta dela, ez da, lasai egoteko norabide aldaketak egon aldirela, eta zaraitik ez, improvisatu, ez da, derrigorrez ez hau aukeratu, eta
Hau egin behar da, naiz eta zoriontsu ez izan hau egiten. Bai, ni zelan, ikusi noan ez nintzela zoriontzu izan eban, ni ez dut jarraitu kamen. Ja. Zure kasua urko? Bai, ni batxierra egin nahan, eta gero 2 urte unibertsitatera jo nintzen, baina ez jaten guztau bez. Zer egin zen duen unibertsitatean? Ingenieria informatika. Horretan hasi zinen. Bai. Eta gero, hori, ikusi nahan ez da nietzako, eta goi mailako ziklo bat hasi nahan, beragaz. Eta gero, ontxe segurtasuna. Eta zelan hartu eben etxean, norabide aldaketa hori edo erabaki aldaketa hori? Txarto. Bai. Baina, damutzen sarien naiz eta gurasoek edo etxekoek esan txarto dagoela edo txarto ikusi, damutzen sarie norabide aldaketa horretaz? Ez, oin asko esposa nago. Bai. Eta azkenan bizitza honetan importantena hori da, ezta? Egiten ari zaren horregaz, zoriontsu bizitza, ezta? Gero 40 urte egon gaza lanien eta posik egon bizara egiten duzuna. Hau karrera, fondo da. Hau ez da, sprint bat. Hori argi dago. Bikote, eskerrik asko, gaur gure mikrofonetara urreratza gaitik, zuen esperientzia kontatzea gaitik, hain gazte izan da, ikusita gauzak ze argi dituzuen, eta batez ere kontatuta Poloniako esperientzia horretan lan asko bintzat igual, esen nuetela egin, baina bai bintzat asko ikasi eta asko gozatu zenutela. Beraz, eskerrik asko gaur zuen kontakizuna gure artean kontatzea gaitik. Eskerrik asko zeuri. Eskerrik asko. Entzun berri duzun podcasta Gaztedi Durangaldea planaren barruan kokatzen da. Bizkaiko Foru Aldundiak, Amorebi eta Etxanoko udalak, Durangaldeko mankomunitateak eta Ermo eta Maiabiako udalek sustatuta. Anboto komunikabidearen laguntzarekin.